pentsatukoet eta gero jarriko dugu, bale? Orduan, zu moztuko zu. Venga, txalo, txalo! Moztukoet? A ver. Zuzen pixka. Hortxe. Vale? Lora, hor daude. Maite ditudena, ongi zeritudena, maite ditudena. Ama onak da txarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte, mozkortzen onena. Oparitxo bat emango diegu beraiei. Hor lehenengo, Izaro, txirrindularia. Izaro Lasa, txirrindularia. Txalo bat beretzat. Bere ondoan, Leire Santillan, diseinatzailea. Gurekin dago ere bai, Maria Lourdes Aranburu, emagina. Txalo bat. Eta azkenik, hemen dago baita Barbara Ribas, aktorea. Txalo bat beretzat ere bai. Kale baten izena aldatu balin badezakezu, mundua aldatu dezakezu. Janet Sakiz Kanek esan zuen hori. Hori da, hain zuzen ere, eskolan egiten dugun lanarekin lortu nahi duguna. Mundua aldatzea. Espazio publikoa gizonena da. Horregatik, ezinbestekoa da emakumeon lana aitortzeaz gain ikusgarritasuna ere ematea. Jendartean, pixkanaka, berdintasuna sustatzeko ekinaldiak abian jartzen ari dira. Eta horrekin batera, kaleetan emakume izenei lekua egiten ere zenbait udaletan. Emakumeak agerian jarriz, haiekiko kuriositatea piztuko da. Eta belaunaldi berriek erreferente femeninoak ere izango dituzte. Eta mila esker zuen izena erabiltzen usteagatik. Txau!